Kaixo guztioi, ongi etorri, hautsi volumena saiora, zuzeneko saio honetara. Plateruenak eta Durangoko azoka telebistak elkarlanean egiten duten zuzeneko saio honetara. Eta gaurtik hasi eta igandera bitartean, makina bat, musikari eta proiektu batuko ditugu tarte honetan, zuzenean aurkeztuko dizkizuegu eta dagoeneko hementxe daukagu lehen gonbidatua. Aurkezpen gutxi behar duen taldeko abeslaria, Willis Drummond taldeko Jurriek Izak, kaixo. Kaixo egunon. Bueno, proiektu berria besopean dakartzue, zer nolako diskoa batu duzue izan ere, letra gordinak, gaurkotasunez beteriko letrak jasotzen dituzue? Hori da. Sentitzen genuen beharra, diska bat egiteko orain, musikalki alde batetik genuelako materiala, eta beste aldetik, nahi genuen pixkat diska soziala bat, edo sozialago bat egin, inguratzen gaituen munduak, egoerak, erranden dugu krisi ekologikoak, sozialak, ekonomikoak, gero eta gehiago onkitzen gaitu, eta batez ere gero eta gehiago leku gehiago hartzen zuen gure artean, soasalditan eta hori. Eta beraz nahi genuen hori dena, gai hauek sartu diska batean, eta aipatu pixkat krisi oroko hori. Azken finean, hortik ere etorri zen Zuxwang diskaren izena. Hori da, xake jokoan, zure parekoak usten zaituenean, posizione batean, nun edozein mugimendua eginez, azken finean zerbait galtzen duzu. Zira pixkat galtzera kondenatua, zerbait galtzera kondenatua. Eta sensazio hori utzi zigun bai egoera orokorrak, baita batez ere hauteskundeak Frantzian izan zirenean eta amaitu genuen behartuak bozkatzeko edo eskoin muturra edo neoliberalistak, eta hortik hasi zen pixkat kezka hori eta saiatu gira pixkat gai hauek aipatzen diska honetan. Grabaketa lanak Inigo Irazokirekin egin dituzue, musikalki estiloa mantendu egiten du Willis Drummondek, nolako izan da grabazio lana? Bai, uste dut mantentzen dela gure nortasuna edo, banan bai momentu berean badela berritasun bastante. Lehen gauza zen Felix Buffek, beraz gure bateriak ekarri dituela musika asko, berak, eta hori aski berria da, beraz beste freskotasun bat eman dio soinuari edo komposak eta lanari. Eta gero hortik, prozesua egiteko, diska egiteko prozesua diferentea izan da. Alde batetik komposatu dugu beste bide batez, murgildu gira aste bat, eta bigarren aste bat, etxe batean hori egiteko bakarrik. Eta gero grabatu dugu, pixkat dena egin dugu artista lan bat bezala, familia bat bezala. Hots, grabatu dugu gure zuzeneko teknikariaren estudioan Inigo Irazoki beran bertan, etxean. Produktore bezala hartu dugu Johannes Buff dela Felixen gure bateri jolearen anaia eta produktore nahiko famatua eskolegetik kanpo. Eta beraz, erabaki dugu egitea pixkat dena gure artean, familia bat bezala, baina bai noski kalitate bat mantenduz. Eta hausartu gira ere sartza elementu berri batzu, teklatu batzu, sinte batzu, eta batez ere gero gomitatu ditugu esaten zenun bezala lagun batzu, beratar batzu, hor ere egonez etxean, Joseba Irazoki etorri zen, baita Igor Teletxea, eta horrez gain gomitatu genituen ere Jean Werner, hori iparraldeko musikari bat bizikeuna saxofoian, Vincent Botibol, teklatuak jotzeko, eta batez ere hori oso importantea izan dela diska horretan, Anari etorri dela kanta bat grabatzera, bigarren aukera kanta, eta izan da grabaketaren momentu zeuraski unkigarriena. Kolaborazio apartak, hegoaldetik iparraldera, iparraldean izan ere sorkuntza badago, euskarazko sortzaile bikainak dituzue, zarete, zelako egoera somatzen da, edo nola bizi duzue euskaraz sortzea iparraldean? Nik uste dut badugula iparraldean eta azken filan euskal herri osoan. Iparraldean nik hartzen naiz badera kalitatezko sorkuntza bat eta kantitatea ere bada. Azken filan bada sorkuntza asko eta negatik maila oso gora da. Horren gure kezka da belarrietara eristea, hori dela problema, lehenik euskaldun gutxi girelako iparraldean, eta gero euskaldunen artean ere igual euskal kultuaren konsumoa ez da oso handia ere, beraz hau da igual desafioa gaur egun, da gure musika, gure Willis Drummondena, baina baita euskal musika orokorrean,
iristea Euskaldunen belarrietara. Hortxe Willis Drummonden mezua, beraien bideokliparekin agurtuko dugu Jurgi. Zeroa ustu zuloa betetzeko, zuloa sakondu bankuak salbatzeko, eta dena hasi berriro. Hitzak ta ekintzak ta kasik markoak, haien mundu kondenatua salbatzeko. Espezie, itxasoa malko utxabilaka daiteke, milaka hizkuntza hiltzea lirateke, nola itzuliko dibertsitate. Anton ta besteen eskuak ta begiak, suizidatu diren langile altxatuak, Mediterraneoan urperatuak, errekuperatu ezinak. Behin desagertua betiko galdua do, itzaltzen den oro ez da berriz biztuko. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein atentzioa eta zein inazpentsua. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein lehentasuna, nori lehentasuna. Eta Willis Drummonden dotoresiatik, Xabi Bandiniren dotoresia eta energiaz beteriko zuzenekoetara. Kaixo, Xabi? Egunon, zemuz? Gu oso ondo, zeu ere? Primera baino, primerago, zoriontsu. Zelako giro azokan, Bai, atzotorre ginen, eta jago izango eskolako asko aurrak eta gaztetxoak zeuden, eta martxa handia egon zen, eta gero gainera atxaldean guk emanaldia eman genuen, rompiendo el hielo, gure proposamen berriarekin,
eta hemen gaude, gaur ere eguna pasa. Proposamen, benetan, indartsua, energiaz beterikoa, elektropopa, nolako lana? Diskoaren tituloa da Biba. Zerbetengatik da Biba. Ez, erabaki, negon izenbura pentsatzen, eta nahi nuena zen, entusiasmo hori, azalaratu, eta sobre todo, una mirada poderosa, aurrera egiteko, eta energiarekin, eta bar, ez? Eta orduan, nire burua etorri zen Biba, ez? Eta hori da. Disko hau, energiaz beteriko diskoa da, eta honekin gatoz. Izan ere, energia hori, alaitasun hori transmititu egiten dozu, Kerobiakin ere alaxe izan, Astarna utzi zuen proiektua Euskal Panoraman zalantzarik gabe, eta Biba lan honekin ere, berdintxu zatoz? Esango nuke, Biba album berri honekin, nolabait, dela, Kerobiak aurrera jarraitu zan balu, iritsiko ginakeen lekura. Zentzazio hori daukat, ezta? Eta atzo, Alberto Isaba eta Lur Larrazarekin lehenengo emanalditxoa eman genuen ahotsenean, eta berdeskubritu nuen, Kerobirekin ematen genituen kontzertu horiek, energiarekin, izardia eta jendea balantzan. Jarraitzaileak hor, Kerobia zaleak ere hortxe. Antze zeuden batzu behintzat, ez? Orduan, egun hauek, niretzako ospakizun bat dira. Lehenengoa, Biba, lan berria ekartzen dugulako, eta bigarren, berreskuratzen dudalako energia puntu hori, dantza egiteko puntu hori eta bar, ez? Dantza festarako gonbita egiten du zure musikak, baina letra sakonak aldarrikapenez betetakoa dira. Kerobia edo Xabi Bandin ezagutu duen edonor badaki, beti diskoetan historiak kontatzen ditugula, era introspektibo batetan, edo hau eta bestea, ez? Diskontan, Biba diskontan, ere hori badago, noski. Hortikan nator eta hortikan naiz. Baina, dio, Europak ez du traidoririk onartuko, Sirian daude bombak, dantza, eta irribarreak, olako imaginak daude, esateko, eta kritika jartzeko esateko ezetz, Europaren hipokresiari, errefusiatuen kontuarekin Sirian, edo Mediterraneoa hiltzen diren, egunero edo astean zehar hiltzen den pertsonak horien aurrean, dagoen hipokresiaren aurrean, hori, disko hau reivindikatiboa da, beti desde el amor y la esperanza, Itxaropena, ze polita. Beti mirada horrekin, begirada horrekin, ez agresiboa, baizik eta beti esan da, maitasunetik eta esperantzatik diot. Hau ez dut onartuko, bale? Biba hor dago, kontestu horretan dago, ezta? Ba oso mezu politia benetan. Musikari dagokionez, bere ukitua Peio Reparazak utzi dio, eman dio? Argi genukan disko berria atera genuela, buruan genukan gauza batekin, zela, 80. hamarkadako soinua, sintetizadoreak, pop, rock hori berreskuratu, ekarri, formatu berri batetara, ez? Eta horretarako, ostia, formula ezin hobea Peio Reparazekin lan egitea, ez? Oso ezaguna orain zetak... Bai, berehala edukiko dugu gainera gurekin. Hori da, gaina zoriontzekoa, sekulako arrakasta izaten ari du azokan, eta gainera animatzen dute honor dipsodaren estanea etortzea, eta zetaken estanea etortzea, ondoan gaude, ezta? Eta, bueno, sinadurak eta barra egiteko. Diskontan, Peioren ikutua dago, klaro, magia, bere magia dago. Eta animatzen dute honor ere bai, nire Instagramera sartzen, Xabi Bandin Instagramen, ikusteko gure promoko argazkiak edo diskoaren azala eta bar ikusteko zenbat magia dagoen lan honetan, ez da, Iratxe Repara izan da la directora artística de todo esto, y se nota, es guay, las fotos y tal. Bai, estilo estetika jakin bat daramate, eta horrek bikain uztartzen du zure proiektuarekin. Bai, es como he hecho un calcetín para mi pie. Bai. Bueno, Xabi, zure singlearen bideoklipa ikusiko dugu. Aurkeztu iguzu gure ikusentzulei, kamerara begira. Bai. Jarraian ikusiko dugun bideoklipa. Bai. Ikusiko dugun bideoklipa da Bizipiztia, gure lehenengo singlea, etorriko dire beste batzuk.
ikusi zazue, eta gero edo YouTubeen, edo Instagramen, edo Facebooken, zuen iradokizunak niri jarri, ea ze iruditzen zaizuen. Animo, agur. Aurrera. aurrera egingo dugu, izan ere euskal musikagintzan, euskalgintzan, sorpresa eman duen talde batekin egingo dugu aurrera, berritzaileak, apurtzaileak ere badirela esatera ausartuko nintzateke, Zetak taldeko Gorka Pastor, piano jotzailea, eguerdion. Eguerdion, bai. Beno, ausartu zarete, ez dakiz harrera eukido zuen. Orain arte kristona izan da, kontzertu bat bakarrik eman dugu, Oialumen, eta kriston harrera ona izan genuen. Eta gaurkoa, gure bigarren kontzertua da, eta badirudi ere sarrera guztiak salduko ditugula. Badara matzue bi egun, sinatzen, sekulako hilarak ikusi ditugu, askotariko adineko gaztetxoak ere bertan. Adin guztiakoak etorri dira, helduak, txikiak, denetarik, ez? Eta hori kriston poza ematen gaitu zen horrela nolabait isladatzen da, gure proiektua denontzat dela, ez da? Eta, orain arte, kriston harrera izan dugu, eta oso pozik gaude diska firmatzen, diskan saltzen,
eta pozpozik eta eskartutak noski. Izan ere, elektronika entzuten da. Euskaldunoi ere, euskaraz eta elektronika gustatzen zaigu. Bai, noski, nik uste dut hori gaur egun oso arraxa da elektronika entzutea, interneten bidez, YouTubeen, Spotify edo zeinen, eta naiz eta hemen gutxi edo ez hainbeste, atzerritan igual gehiago egiten da, baina behar zuen Euskal Herria nolabait talde elektroniko bat ere, zergatik ez. Musikari dagokionez ausartak, baina zenbait gai azaleratzeko garaian ere ausartak izan zarete. Bai, nik uste dut Peio kasu hontan, tema ezberdinak eta tabu izan normalean izaten direnak, ukitu dituela, bere hitz egin du horretari buruz eta ausarta da baita ere ez bakarrik musikalki, baizik eta nik uste dut erreligioari buruz hitz egitea, sexuari buruz hitz egitea, zergatik ez? Biok elkarlanean urteak daramatzazue, ausartu zarete, zelako urratsak izan dira? Peiok buruan zeukan elektronikako musika, euskarazko musika talde bat egitea, eta, medeta utzi zuenean, oin dela urte bat, bere buruminan hortzegon ideia, ez? Eta esan zian nahizu gorka, ideia hau daukat, niri pertsonalki asko gustatzen zait elektronika, teklista bezala esan nahi dut niretzat kristona dela, ez? Sinteak sartzeko, esperientziak eta soinu ezberdinak aurkitzeko, eta horregatik sortu genuen zetak, berez, bere taldea da, Peioren reparatzen proiektua da, baina, lau musikari gaude eskenatokian, defendatzen proiektu hori. Eta gaur gauean, plateroenean, entzuteko aukera izango dugu. Bai, gaur 11:00 izango dugu hemen bertan, plateroenan gure bigarren kontzertua. Mila esker, Gorka segi sinatzera izan be sekulako ilara daukazue, eta geuk aurrera egingo dugu Pater Noster abestiarekin. Horiek nire lepoan Aste santu eternalena Tazkenean lepotik bularrera, bularretik hanketara Ama Pater Noster hau luze Santuaren odora maindiretatik bera Ama Pater Noster hau luze doa Doa, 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 doa
Poster hau luze doa. Doinu intimoetara salto egingo dugu, izan be Iker Martínez de Zuazo oñatiarra, musikari, eskarmentu duen musikari oñatiarra, bigarren bakarrako lanarekin dator, eguerdion, Marti. Eguardion, Maider. Bueno, bigarren lan honetan zeure bizipenape oso presente, bertatik jo dozu letrak egiterako garaian. Bai, lurralde berriak da ni naizena, 3-4 hilabetetan, nire postasunak, nire miseixak, nire gauzak, ez? Nire bizitza, ni. Bilustu egin zara nolabait diskonetan, bueno, horrek gero estena toki gainean abestiak defendatzerako garaian konfiantza indarra ematen dutzu? Bai, nik hola bizi dut nire musikia, nire gauzak espresaiteko eramoan, ez? Saiatu izan naiz beste era batera lantzen musikia eta letrak, baina oso impersonala, oso arrarua etxixat, ez? Orduan, saiaketan naiz nire barrutik urteten dian gauza reflejaien, musikiak niretako badako terapia kutsu bat, supongo, eta hola bizi dut, ez da problema bat niretako, enaiz hain importantia bez, eta uste dut ondo hauela ni gero gustora kanta egin dut, gustora entzuten dut, eta gustora nahu egin dutenakin. Ez zarela importantea esan dozu, ez dakit ni ez nago hain seguru izan be, sekulako ibilbidea daukazu bizkar gainean, potenkin, amonal eta latzen moduko talde indartsuetan ibilia zara, zalantza gabe evoluzioa izan du zure musikagintzak be. Bai, supongo nire musikia ni naizenan evoluzio antzerakoa auki dauela, ez? Azten gara igual musika gogorrauak, musikiak badako hasieratan komponente sozial bat, lagun arteko komponente bat, eta kasu honetan, nire kasuan, komponente sozial hori, lagun arteko komponente hori galtzen fanda bihurketan zoze pertsonalau ba, zoze lasaixo ba, uste dut nire musikia nirekin batera baiala. Mila esker, Marti, jarraian, Zaldi Zuria bideoklipa, abestiaren bideoklipa ikusiko dugu, Jaizkibel eta Orioko parajetan grabatua. Nekatua eta mindua zure ibilera geldoa ezin dazkotatu zuloan zure edertasun sendoa zelai guztietan lekuz kanpo sortzen duzunigan ikara zure erreinu galdotik niretzat nahi nuke zerbait bakarrik datorren Zaldi zuri bat bezala zara joan etzaitezen etzaitut inoiz beldurtu nahi etzaitut inoiz beldurtu nahi etzara benetan hemen bizi urrunean duzu etxean bakarrik zaudela diozu hemen ez duzula jakirik zurekin urruti joan
ez gau hartan deitu. Bakarrik datorren zaldi zuri bat bezala zara. Oan etzaitezen, etzaitut inoz beldurtu nahi. Bakarrik datorren zaldi zuri bat bezala zara. Oan etzaitezen, etzaitut inoz beldurtu nahi. Etzaitut inoz beldurtu nahi. Etzaitut inoz beldurtu nahi. Etzaitut inoz beldurtu nahi. Hiri Galduak taldeko musikarekin egingo dugu aurrera, izan ere lan laburra, baina oso lan azkarra, rokeroagoa, polita ekarri duzue azokara. Bai, egun ondanoi. Bai, egia esan diska hau motza da, baina bueno, eman diogu ekoizpen rokerogo bat, eta bueno, gustora gaude emaitzarekin, ez? Izan ere, ukitu poperoen alde egin izan duzu orain arte, lasaixeagoak agian, eta oraingoan lana ekoiztu duzuenean, bueno, animatu zarete, zerbait ausartagoa egiten. Bai, hori da, hirukote formatuan gabiltza, eta bueno, hiru musikarien gustuak hartu ditugu kontutan, eta hau da atera zaiguna, ez? Bai, disko laburra eta freskoa egin dozuela, ezta? Bai, nik uste dut baietz, eta bueno, hori, ere hirurak dade ezberdinetako gea, eta Josu pixkat esan dona, junta ditugu guzti zaigun influentziak, eta bueno, beste gaino ere pixkat ritmo gehiagokin. Durangora etortzeko ohitura badaukazue, urteroko hitzordua da, nola bizi dozue egun hauek? Bueno, nik behintzat esperientze berria bezala. Lehenengo diskakin orain dela 2 urtere on ginen, aurten bigarren aldia izango zen, eta musika zuzeneneko estanden gaude, nahi donantza pasatzeko, eta bueno, ilusioz eta zerbait ere, ez, parte txiki bat ere sentitzen gea azokana. Bai, noski, eta gainera, ahotsenean izango zarete? Bai, hori da, igandean, 5etan ahotsenean egongo gara, diska aurkezten, eta bueno, hemendikan gonbidatzen dugu jende guztia bertara inguratzea, ez? Mila esker, bikote, aurrera egingo dugu zuen bideoklipa ikusiko baitugu jarraian, Errusiar Erruleta izenekoa.
Eta Arrasateraino salto egingo dugu izan be Arrasate punkaren gotorleku bezala ezagutzen dugu guztiok. Baina hemen ere alboan badaukat punkarekin lotuta bestelako doinuak ekarri dizkiguna. Screamers and Sinners taldeko Jagoba Domingo, eguerdion. Eguerdion, Maider. Bueno, doinu psikobilikoak Durangoko azokan. Bai, itxura danez, bai. Bai, psikobilixia da, bai, punk eta rockabilixen arteko lako nasketa bat. Eta bai hori. Bai, doinu azkarrak dira, bizixa, gustu handiz entzuteko diskua gainera. Bueno, hori entzuliak esango da, baina bai, gu asko divertiruten gare hori itzen eta jentia be gustora egon. Zuzeneko oso indartsua dakotzue, izan be, zuk esan duzu moduan, jenteak ondo pasatzen dau, divertitu egiten da zuen kontzertutan. Bai, hori uste dugu. Bai. Transmititzen dozue. Umiak be bai ondo pasetan dabi, así que... Izan be, esan behar da, zuen doinua guztiontzako dala. Aurrak, helduak, gazteak... Bai, ez dauko publiko, osea, ez dau estena bat, saiko estena bat ez dau, baina, bueno, azkenian punk rock munduan mobiluganen ez beti, hor jarretzen du. Hipnosia azken lana, eta grabatu duzuen bideoklipa be oso hipnotikoa da. Bai, soro etxe bat gura egin izan dugu, Atxabaldako kuartelian, lagun kuadrilla bat batu gauen, eta hor, soruen haitzen. Salgai daukazue, CD eta vinilo formatutan. Bai, musika zuzeneaneko estanian dau, vinilua 3Dko diseinu dauko, betaurrekuekin eta CD-a normal. Eskerrik asko Jagoba, eta ez galdu, Screamers and Sinners taldearen azken bideoklipa, izan ere, ez zarete damutuko. Welcome to Hypnosia. Hypnosia, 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 hypnosia. Sometimes I feel in a shadow, I don't know where I'll be tomorrow. Whoa. What up? My brain is looking for new things. Maybe some girl who has something for me. What up? I made that time up come about today. He put a spell on me and I become a slave. Now I don't control my movements. My mind is walking for that I got. What up? Carrying the crimes every day with my bloody hands, with my old bald face. What up? I made that time up come about today. You put a spell on me and I became a slave. Welcome to insanity, welcome to hypnosia. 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 Still after all, I feel alright. I'm a silly boy, but now you changed my life. What up? Carrying a crimes every day with my bloody hands, with my old bald face. What up? I made that time I come about today. He put a spell on me and I became a slave. Hypnosia, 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 hypnosia.
nauzia. Aurrera egingo dugu Gernikatik datozen belatz taldeko kideak hementxe eserita alboan baititut. Eguerdion, Hirukote. Haupa, eguerdion. Bueno, lan berriekin zatozte, gruntxukituak, elektroniaz nahaztuta. Aurkeztu iguzue zelako lana ekarri dozuein? Zelako lana ekarri dozuein aurkeztu? Bueno, bera lana da rockeko disko bada, rockan barruendeko danetarikoa, apur funky elektronikoa, gero beste bat Nirvana, hortik estilo erantza, gero hemen Euskal Herrizen dagoen gatibu estilotik edo beba izen alda, gero rock apurreko gorra danetarikoa. Danon gustorako lana ekarri dozue beraz azokara? Bai, baladatxue gogorra danetarikoa. Iaz, banden leian irabazle izan ziketen, zelako esperientzia izan zen? Hasikera baten oso nervioso, baina hori, irabazik endunien izan zen guretzako oso postasun itzela, eta gero horrek kardabezen ondoritxoak eta sarizek, bete-bete gaitu eta oso gustora, danagaz, benetan. Eta ondori horietako bat, disko hau zalantza gabe. Zelako harrera eukidu? Diskoak berak? Bai. Oso, nik uste dute, esan dugu moduen danetari dauelez, apurbete publiko guztizentzako aldanez izen, oso harrera hona bat ukida bela eta jentie gustora egon dela horregaz, bai. Diskoan ganin askoak esan dozkue, lehen eukin duen epe bat, lau abestikoa, eta honegaz barritxegaz, lehengoagaz igual, errepikatu, bueno, azkenien apurrek kantzetan da bela, baina disko barritxe, buelta da dakela, fresko sonetan da bela, eta hori da, taldeak ere evoluzionatu egin duelako, hasierako maketa horretatik, idaia berriak ere jaso dituzuelako. Bai, egon da evoluzio bat soinu aldetik, soinu guztizek askoz landoa egon die, abesti bakotxak bierdamen soinue horre espezifika tope dugu, asko jolastu dugu estudioan, soinu diferentekin, gure produktoran laguntxe be oso ondo etorri daku, da... Oso ondo, hotz egin duen arren lanaren aurrerapen bideoklipa singela ikusiko dugu jarraian, Zurikatoak aurkeztu iguzue, kamarara begira. Animo, Hirukote, bai. Bueno, bideoklipa atara bierraukin genulako, eta, bueno, logikoa da, ezta, bizigaren epokan edo, eta ikusi genuen hori izala apur bat, ez dakit, single moduko kanta bat hori erabaki genuen, eta bota genuen zen pila bat idea gure artien, bideoklipe zelan egin, gero ez dakit bete bagenu zen, baina, holan apur bat egin genuen, ez dakit, lagun batek itzizkun pabelloie, eta hori, zuek nahi da zuen zoz ere zan. Ia ba. Justo singela da, Gernikar ez dau singela inde. Oso ondo gozatu bideokliparekin. Beti begiretan txegisilik, zertan gabizen ulertu ezinik, euren taldien ondo sarturik, Zurikatoak bakarrik. Eguzkizek urten deu eta badatoz gora, gaurkoan bestabe kontuten hartu, presan dizena danak elkarretu tasi dire txutxumutxuke. Ondotik paseu gara gitarra elegantie, beti begiretan txegisilik, zetan gabizen ulertu ezinik, euren taldien ondo sarturik, Zurikatoak bakarrik. Beti begiretan txegisilik, zetan gabizen ulertu ezinik, euren taldien ondo sarturik, Zurikatoak bakarrik. Buelta eta buelta, zerrein jakin barik,
ibilbide luzea eta benetan oparoa duen taldearekin egingo dugu aurrera, Dr. Deseo taldearekin, hementxe dago Josi gurekin. Eguerdion, Josi. Eguerdion. Bueno, zelako diskoa eta zelako sorpresa, disko osoa, osorik euskaraz kaleratu baituzue. Bai, bueno, nahi genuen nolabait ere ematea oparitxo bat euskaldun ontzat, dana euskeraz eskainiz, ezta? Gure ibilbidea oso luzea da, eta badakizu 1985ean hasi ginen ja album bakoitzean euskarazko abesti bat jartzen, eta hasi ginen Edorta Jimenezen hitzekin, gero jarraitu genuen Xabier Leteren Ni naiz abestiarekin, eta hortik aurrera danetariko bertsolariak, Unai Iturriaga eta Sonia González, Mendi, edo Marta Ortizen hitzak, Lau Asetarena, ere daukagu Lau Asetaren oherki bat, eta horrela konturatu ginen daukagula, 12 abesti geneukala, eta horren prestatu dugu beste abesti bat, berria, albumari... Maketoen iraultza, izenekoa hori da. Eta hori da berria, hori da garbatu duguna, eta albumari ematen dio izenburua izena. Azokara etortzea urtero placer bada. Hoxe, desde luego, ni bai etortzen naiz urtero, baina Dr. Deseo moduan oso gutxitan, ez dakite egon garen inoiz, porque bakizu albumak gehienak izaten dira abestiak gaztelaniaz, horregatik ez da gure lekua dana euskarazkoa izan behar delako, baina bai, ohore bada ona etortzea eta eskaintzea honelako albuma euskaraz. Aurten disko osorik zaleok ere zorzi ezulako, ezta? Zaleei deseatzen zeuden euskarazko disko bat eskatu egiten zuten eta eurentzako egin duzue disko hau. Bai, eta bueno, orain kontzertua adibidez gustatuko litzaiguke ere hemengo zeatan egotea jotzen, baina ezin izan da, baina bai, prestatuko ditugu kontzertu batzuk, nolabait hau aurkezteko etzenatokietan, eta hori izango da udaberrian. Udaberrian ja egingo ditugu kontzertuak. Urte asko agertokietan, kontzertu, nolako evoluzioa izan du euskal musikagintzak, sortzaile berriak, ausartak ere asko ikusi ditugu aurtengo azokan, zelako balorazioa egiten dozuzuk zure irudimenetik? Oso positiboa, nik uste dut hortan ikusten dela gero eta errezagoa dela argitaratzea musika. Eta gainera, horrek suposatzen du merkatuan ikus daitekela gauza anitzak. Eta gero eta hori zabalagoa eta produktu oso onak egiten ari dira. Eta euskal musikan nik uste dute pozgarria dela eta harro egon behar garela honelako movida egoteagatik. Eskerrik asko, eta zuoi, Dr. Deseoren zuzeneko emanaldi bateko irudiekin utziko zaituztegu.
euskal kulturari eginiko omenaldi apartarekin emango diogu amaiera gaurko hautsi volumena saioari. Hementxe daukat Iñaki Palacios, Harria proiektu ekimeneko sortzailea, bultzatzailea, Iñaki, azelako proiektu eskuartean eta azelako omenaldia euskaldunoi, hainbat disiplina batzen dituzuen lana ekarri baituzu azokara, disiplina horien artean, dantza, musika, narrazioa, konta iguzu. Bueno, Harria azkenean proiektu bat da, non Iñaki Perurenaren poesiak, bertsoak, Mulizka dantza taldearen dantzak eta koreografiak eta nire musika batzen duen, hori proiektu ezberdina da, ez? Eta horretan gabiltza, ez? Harriari beste ikuspuntu batetik nola ikusi Harria, o Iñaki Perurena berak ere nola Harriari hitz egiten dion, eta bueno, hor gaude ikuskin zuenarekin bai. Izan ere, Harria dugu Euskaldunon ikur eta elementu indartsuena eta ezinbestekoena. Harria eta Euskal Herria eskuti doaz. Bai, izen potente bat aukeratu nahi izan genuen eta Harria bururatu zitzaigun eta handik aurrera Iñaki Perurenekin harremanetan jarri eta bueno, bera ere oso prest zegoen lehenengo minutuetatik eta gu oso pozik bera gure proiektuan egotearen. Bai. Txistuak ere badauka tokia eta ez edo nolakoa. Bai, txistua diskosoan protagonista da, txistuarekin beste musikatresna batzuk ere jantzten dute txistua, gitarra elektrikoak daude, basua, bateria, arrizko txalaparta, baina hori ez da folk disko batean gelditzen, ez? Puntu atal askotako musika batzen duen disko bat da, pop erritmoak baditu, rock erritmoak baditu, baina beti tradizioa hor nolabait elementu gisa izaten, ez? Fandangoak badaude, harin-harinak badaude, kalejirak badaude diskoan, baina beste ikutu batekin, ez? Hori da, gaurkotuta, esan dezakegu? Bai, esan dezakegu gaurkotuta, samplerrak daude, gaur egungo oso atsegina publikoarentzat entzuteko, gazteentzat ere txistua, badirudi jendeak hor daukala, txistua, baina txistua soinu politatera dezake, eta txistua ez da bakarrik jaigirora, ez da mugatzen, eta horrela erakusten dugu zuzenekoetan eta diskoan, eta oso pozik jendearen harrerarekin, eta bai. Mila esker, zalantzagabe ikusi beharreko proiektua ikuskizuna. Honen bestez, gaurko hautsi volumena zuzeneko saioa agurtu egingo dugu, eta ez dugu edonola bukatuko, izan ere Harria proiektuaren zatitxo bat ikusiko dugu. Bihar arte.